En la vida, como en el deporte, bizitzan, kirolean bezala, respeto, begirunea, superación, hobetzeko grina, juego limpio, joko garbia, Gobierno de Navarra, Nafarroako gobernua. Arratsaldeon guztioi, hemen gaude Iruñan, Mutilbako zelaian, Umnako kirol zerbitzuetan, Euskal Ligako bigarren jardunaldian, La Unika Getxo taldeak elkarren kontra ibiliko direnak. Epaile modura Xabier Ramonarriz, Gipuzkoarra, eta ikusiko dugu nola hasten den partidua eta nola ekiten dioten taldeak. Ostikoa Getxok atera du. Lehen fase motzak jokatzen ari da La Unika taldea. Indarrak neurtzen ditugu bi taldeak, oraingoz baloia Naparren eskutan dugu. Hirugarren fase batean, bai loa galdu gabe dabiltza neska naparrak. Ireki dute 3 laurdenetara. Eta badirudi aban bat egin dutela nafarrek, beraz, baloia ja Getxotarren esku geratuko da. Partiduko lehen melea dugu, beraz hemen hasiko dira indarrak neurtzen bai Getxo eta bai La Unika taldeak. Garrantzitsuak izaten dira lehenengo mele hauek ikusteko eta neurtzeko elkarren taldeen indarrak. Nahiko berdinduta ikusten ditugu indarrak, ez da mugitu asko melea. Eta eskura atera dute Getxotarrek. Getxotarrek ere azkar ateratzen dute baloia moletatik, baina ikusten da, beste aban bat izan dute. Beraz, berriz ere, baloia La Unikarentzat izango da. Eskura eta 3 laurdenetara doa baloia. Teklak ies egiten du, bere hanka jokoak nola joten dan, Getxotarrak atzetik dabiltza. Geldutu dute eta Getxotarrek baloia lapurtu dute. Badirudi Getxotarrek baloia lortu dutenean, lapurtu dutenean, lehenago La Unikaren aban batea izan dela, beraz, bertara gerturatu dira. Hirugarren melea, Getxotarrentzat. Hiru laurdenetara doa baloia ere bai. Beste zelairako bidea egiten Getxotarrak. Agroepamendu bat egonda, badoaz. Naparrak gelditzen, saiatzen. Naparrak plakaje onak egiten ari dira, bera eta gora. Eskura berriz ere, bi taldeak ikusten da segituan rekolokatzen direla. Partidu interesgarria dirudi. Indarrak nahiko parekatuak daude oraingoz hasierako minutu hauetan.
eta akats gehiegi ere ez dira ikusten. Launikakoak lortu dute baloia lapurtzea. Plakatua izan da Launikako neska. Eskura atera dute, aurrelariak ordoaz, pase motzak eginez. Orain 3 laurdenetara ireki dute. Fase motzean berriz ere. Badoaz. Agrupazioak eginez, borrokak. Medio melea Unikakoa begiratzen, begiratu dunean getxotarrak aprobetxatu dute baloia lapurtzeko. Segituan atera dira kontra golpean. Azkar atera dute getxotarrek, badoa 3 laurdena ere berriz. Getxotarren esku jarraitzen du baloiak. Ondo plakatua izan da. Hiru laurdenak beraien zelaietik atera nahian, Getxo aldekoak. Launika oso gainean dago, ez die uzten beraien zelaietik ateratzen. Naiz eta baloia Getxotarrena izan, Launikak ez die utzi nahi handik ateratzen, beraien 22an sartuta daude. Beste fase bat gehiago. Atera nahian, Getxoko 13a iesaldian da damagu. Harrapatu du 15ak. Eta badirudi plakajea egin da gero Getxotarrak ez duela baloik askatu, beraz baloia Launikakoentzat. Launikako aurrelariak ordoaz, indarrez. Atera dute baloia, berriro ere leku berdinera, plakaje ona Getxotarrena. Aurrera jarraitzen du Launikak. Atera dute aurrelariei berriro. Gogor jarraitzen dute Launikakoak hor. 3 laurdenak. Hor jarraitzen dute. Plakatua izan da 3 laurdena. Beste multzo bat eginda. Launik aurreratzen, Getxo ongi defendatzen berriz ere. Pase luze ona. Habana Launikakoen aldetik. Beraz, baloia berriz ere Getxotarren alda. Indarrak nahiko parekatua dituzte, naiz eta Getxotarren zelaian denbora gehiago ematen ari diren. Partidu hasierak nahiko garrantzitsua izaten da neurketa hauek baloia nork daraman denbora luzez edo ze zelaietan egoten diren garrantzitsua izaten da partida nondik norakoa joango den ikusteko. Atera dute Getxotarrek, 3 laurdenetara. Baloia atzera bota dute. Berreskuratu dutzea lortu dute. Galdu dute Getxotarrek baloia eta badoa Unikakoen aurka. Unikakoak erabakitzen zer egin, ordoaz.
aurreratu nahian Launikakoak, itxitik eraso egitea erabaki dute Launikatarrak, eta badoaz aurrelariak bultza eta bultza eginez, Getxotarren ensaiu marrara gerturatzen. Getxotarrek irabazi dute baloia, bultzatzen egin duten agrupamendua. Zer egin erabakitzen ari dira. Eta jarraitzen dute Getxoko aurrelariek, aurreratu nahian, beraien zelaietik atera nahian, ezinean. Lortu dute baloia berriz ere Launikakoak, kontragolpean badoaz. Baloia aske geratu da hor libre, Launikakoak azkarrago konturatu dira, beraientzat izan da baloia, badoaz berriz ere atakean, ez da pase oso emankorra izan. Eta itzuli dira aurretik egon den beste infrakzioren batea. Baloia Unikak jarraitzen du izaten. Eta 3 laurdenetara jokatzea erabaki dute. Nahiko pasek askarra izan dugu hori. Eta ordainetan Getxok irabazi du baloia. Badoaz moso motzean, pikango egiten, Getxotarrak ja gerturatu dira gune arriskutsura Launikakoentzat, Launikakoak defendatzen, marran, Getxotarrak ideiekin, badoaz aurrera, sartu dira Launikakoen 22an, arriskua Launikako neskentzat, jarraitzen dute beste fase batekin Getxotarrak, indarrez, zuloak egin nahian. Zabaldu dute. Eta golpea. Golpea Unikaren alde. Launikakoak eraso 3 laurdenetara, gune arriskutsutik ateratzen diren, eta aban izan da, ea nola uzten duen epaileak. Mele berri bat, Getxotarren eskutan dagoena. Bultzadak, nahiko parekatuak. Eta badoaz, Getxotarrak baloiaren jabea. Zuloa egina saiatzen, baloia eskutik lapurtu dute Launikakoak. Eta Launikakoen eskua ea nola ateratzen diren beraien zelaiatik. Mugitzen, badute bat gehiago, badoa, gelditu dute Launikako neska.
beste fase batean sartzen gara. Zabaltzen, aurrelariak pase motzean aurreratu dituzte 3-4 metro, zabalduz, zuloa ikusi dute, badoaz, 3 laurdenak gelditu dituzte Launikako ies egin dutenak, baina jarraitzen du Launikako taldeak baloia galdu gabe. Badoaz, Launikako aurrelariak ere txoke egiten, indarra erakutsiz. Atera dira. Eta hor jarraitzen dute, erabaki dute metroak irabazten saiatzen. 3 galde artean gelditu dute. Launikakoak aurrera doaz. Gertu, aurrelarien eskutik. Orain salto bat. Badoaz, bat libre dago izkinan. Fase luze honetan jarraitzen dute Launikakoak, bestaldera badoaz, bestaldetik sortea dakaten, teklak ies egiten du, eta lehenengo ensegua partidokoa dirudi izango dugula. Eta makillen azpian. Launikako 3 laurdenak ies egitea lortu izan dute. Azkenean 4-5 fase izandako jokaldi batean, eta lehenengo entsegua iritsi zaigu partiduaren lehenengo 15 minutu hauetan. Launikako 15 botako du baloia makil artera, eta ikusiko dugu ea zemuz doakion. Eta hor doa, eta sartu du, beraz, 7 puntu Launikarentzat, eta aurrera. Getxotarrek aterako dute, baloia iristen denean. Bueno, ikusiko dugu nola bitaldeek erreakzionatzen duten lehenengo entsegu honetara. Ez dakit balioko duen getxotarrak indar gehiago zateratzeko, edo Launikakoak berriz ere markatzeko eta diferentzia handitzeko. Ikusiko da, oraingoz Launika hor jarraitzen du ies egin nahian. Kolpelatza jaso du Launikako talonatzaileak. Neska gogorra dira, beraz. Aurrera jarraituko dute hor. Jarraitzen du Unikak borrokan. Aurrera eta aurrera metroak irabaziaz. Egia esan, bi taldeen indarrak nahiko berdinduak daude. Getxo indarrean dabil, ikusten da ideiak baditu dela. Launikak lortu du
defentsa hori apurtzea eta lehenengo ensaioa sartzea gaina transformazioarekin. Eta bueno, lehenengo tuxa, hau ere garrantzitsua izaten da ikusteko talde bakoitza nola dabilen bere indarrekin eta bere ze indargune eta zer duen. Beraz, ikusiko dugu orain Getxok aterako duen tux honetan nola funtzionatuko duen. Launikak bi aldaketa egin ditu, aurrelari bat eta 3 laurden bat. Neskak tuxa ateratzeko prest. Tentsioan. Launikakoak 3 laurdenak tentsioan defendatzeko prest. Getxotarrak beraien erasoa prestatuta eta ekiteko. Tuxa launikarentzat izan da, garrantzitsua izaten dira tuxoiek lapurtu izatea, jarraitzen dugu, baloia launikak izaten. 3 laurdenetara doa eskura, gurutze bat egin dute, gelditu da, guantetzen ari dira, eskutatik kendu diote baloia laguntzarik etzaiolako iritsi launikako neskari, edo emakumeari. Eta launikak berreskuratu du baloia. Defentsa apurtu dute, gelditu dituzte ere bai, ordoaz. Ikusten da bi taldeak agrupazioak egitean, baloia nahiko azkar ateratzen dutela, puntu garrantzitsua partiduan hobera egiteko. Nabari da urte batzitatik ona emakumezkoen rugbiak egin duen aldaketa. Faseak azkarragoak izaten dira, jokaldiak ere luzeagoak izaten dira. Jokalari hauek ja nabaritzen da urteak daramatzatela rugbi taldeetan eta rugbia hasikasiz. Eta egia esan plantilletan oso jende gaztea ikusten da. Jende gaztea eta ondo ikasia, txikitatik ikasi dutenak rugbiaren teknikak eta taktikak. Beste mele bat izan dugu. Getxo baloia berreskuratzen saiatzen, atera dira, azkar jo dute kontrakoengana eta beste golpe bat egin duena launikako taldeak. Urruti xamar zer gertatu den ikusteko. Getxotarrak hor dabiltza, beraien entseguaren bila. Gertuago jartzeko eskatzen ari dira, gertuago jarri dira, badoaz, getxotarrak min egin nahian. Baloia dantzan ibili zaigu. Getxotarrak beraien entseguaren bila jarraitzen dute. Eta baloia galduta launikakoren eskutan ere. Launikak hortik nola atera jakinezean, hor doaz, pase honak emanez. Eta tuxa ustez Getxorentzat, launikakoak atera bai dute baloia. Azkenean baloia
Atera nahian metroak aurreratu dituzte eta hortxe geratu dira. Bueno, 10 metro aurrera, 10 edo gehiago lortu dituzte. Bueno, tuxa badirudi ez. Melea izango da, beraz aban bat izan da. Aldaketa bat egin dute getxotarrek, melean, talonatzaile aldatu dute, eta nola, hau da 6. melea, getxotarren esku dagoena. Launikak ikusten da bultza, getxok ez die aurreratzen uzten, eskura jolakatu dute. Jarraitzen dute, zuloa egin nahian getxotarrak, aurreratu dute galdutako metro guztiak. Zuloa egin nahian bestalderuntz, zuloa utzi dute launikakoak, aprobetxatu nahian hor dabil 8, getxoko 8, jarraitzen dute, zuloa geratzen dira launikako taldean, ikusiko dugu ea getxotarrek hori aprobetxatuko duten ala ez. Getxotarrak erasoan gogor, urduritasuna nabari da launikako emakumeengan. Atera dira getxotarrak. Ez dute presarik hortik ateratzeko, orain bai. Zuloa egin nahian bestaldera jo dute. Horri argi ikusi du launikako jokalari batek. Atakea moztera jundala. Bana izan da getxotarren esku. Tamalez. Bere erasoa moztu duenak abana izan da, azkenean urduritasunaren ondorioak. Baina itzuli gara aurretik egon den beste infrakzioren batera. Eta golpea getxotarren esku. Getxotarrak atakean zebiltzan ez, abantaila utzi du Xabier Ramonarriz epaileak, eta getxo jarraitzen du erasoan. Orain aldez aldatu behar da, horrez dituzte ideiak oso argi ez da talde batek ez da besteak, ia ies egitea lortu du getxoko emakumeak, berriz ere hortxe 5 metro eta dazkagu getxoko neskak, saiatzen beraien segua lortzen. Urduritasuna nabari da, bi taldeen artean, bultzaka, mola egiten, saiatuko dira getxotarrak sartzen, hor daude 2 metro besterik etzaizkie geratu, baina 2 metroiek oso luze egiten dira. Jarraitzen dute, pikangoa egiten, launikakoak hori defendatu nahian, ez diete utzi nahi pasatzen, beste pikango bat, getxotarrak ez dute metrorik lortzen, beste pikango bat egingo dutela dirudi. Adi, eta azkenean erditik sartu dira. Getxotarrentzat enseilua, hau ere makilen azpian. Beraz, transformazioa lotzeko ere abantaila handiagoa izaten dute. Ikusiko da, nork egiten duen txutea getxotarren aldetik, nola egiten duen eta ea zer moduz joaten zaion. Oraingoz 7-5. Launikaren alde. Egun ederra atera zaigu partidua ikusten egoteko, agian jokatzeko pixka bero gehiagi, baina giro ederra ikusten da, hemen Iruñan. Eta getxotarrek beste 2 puntu lortu dituzte. Beraz, 7 bitaldeak. Eta berriz ere berdinduta.
Partiduaren 30. minutuan. 10 minutu geratzen zaizkigu atsedenaldia egiteko eta partidu hasieran esan bezala bi taldeak oso parekatuak dabiltza. Oso indartsu bi taldeak ere, aurreko jardunaldiak biek irabazi zuten euren partiduak. Eta ikusten da liga hontan lehia garrantzitsua izango dutela bai Getxok eta bai Launikak. Launikak aterako du zelai erditik, lehen aldia da partidu osoan ateratzen duena. Ea nora botako duen erabakiko dute. Bueno, Launikakoak segituan iritsi dira Getxotarren hartu dutenean baloia. Bi taldeetako edonork orain bigarren zatia baino lehen segua lortzen badute, beste jarrera batekin joango dira atsedenaldira. Ikusiko da berdinduta edo norbaitek irabazita. Orduan, melea, Launikarentzat melea, Getxotarrak gehiago bultzatu dute, Launikakoak pixkat atzera joan dira, atera dira Launikakoak, 8 hartu du baloia, badoaz, ies egin nahian Launikakoak, sartu dira 22 barruan Getxotarren indarrak neurtzera, beste fase gertutuko batean erabaki dute aurrelariekin jokatzea, bultzatzea, horiek dena joatea, jarraitzen dute aurrelariekin ordoaz, beste mol bat, eta orain 3 laurdenetara ireki. Getxotarrak oso bizirik ibili dira eta segituan harrapatu dute jokaldian nondik norakoa eta gelditu dituzten naparrak. Baina baloia orain ere naparra. Badoaz, beste fase batean metro pila lortu izan dituzte oraingoan. Zuloak badira Getxotarren lerroan, jarraitzen dute atakean. Getxotarrek lortu dute baloia bere esku erortzea, ikusiko da ea Launikakoak lapurtzen duten ala ez. Getxotarrak urduri eta kanpora bota dute. Beraz Tuxa Launikaren alde, Getxo Launikaren alde bai. Aldaketa berri bat. Launikak ateratzen duen lehen Tuxa dugu hau. Eta lehenengo Tuxan Getxokoa izan dena Launikak lapurtu badu, oraingoan Getxok lapurtu du. Baina golperen bat ere egin dute Launikatarrek, asaltatzaia ikutu omen dute, beraz Getxorentzat baloia eta kanpora botako dute ziurenik. Tuxa, 15 metrota eta Getxorentzat. Pasilloa argita garbi jarri dute. Ia aurrelari guztiak hor dazkagu. Badator Getxoko talonatzailea Tuxa ateratzera. Saltalariak prest eta Getxok irabazi du bere Tuxa. Ostikoa erdira, arriskutsua izaten da, orain daukate aukera izugarria Launikakoak atakean ibiltzeko, aurreratu dituzte nahiko metro. Azkar ibili dira Getxotarrak baloi hori blokeatzeko, baina etzi dauden 10 metrotara, beraz
Baloian launikatarrek jarraitzen dute izaten. Plakaje ona egin du, jokaldi ona launikakoa, plakatu izan aurretik pasa du, azken momentuan, eta hor diardu launikako taldeak beste entsegu baten bila. Badoaz, gelditu dute, jarraitzen dute launikakoak aurrelariekin, banda motzean, banda itxian, adi baloiarekin, jarraitzen dute. Orduaz beste fase batean, berriz ere aurrelariekin, ea zuloak nabarmenagoak uzten dituzten, jende gehiago nahi dute sartu hor, eta 3 laurdenak atakatzean, leku askoz handiagoak izateko. Jarraitzen du launikak bere ekinean, jende gehiago dago launikakoa, aukera polita dakaten txegua egiteko, baina ez, tuxera atera dituzte, eta tuxa launikaren alde, getxoren alde, baina 5 metrota. Hau aukera polita da, tuxa lapurtu eta eraso on bat egiteko. Defentsan jarri dira launikakoak, entsegu marra eta gero getxokoak beraien erasoa antolatzeko, bultz eta bultz mola eginez, atera dute eta abana izan da getxoko aperturaren eskutik. Eta entsegua lortu du akatxori aprobetxatuz launikak. Akatxak entsegu marra aldamenean oso gogorrak izaten dira. Azkenean akatxa bat eginez gero hor, azkenean normalean entseguan. Beraz, 5 puntu gehiago launikarentzat. Ostikoa pixkatzaiagoa du lehenengoa baino, eta ikusiko dugu zer moduz joaten zaizkion ostikoak. Launikako arrierari. Getxotarrak beraien akatsetan pentsatzen, hitz egiten, nola ekidin gauza horiek. Launikakoak ere hizketan, beraien akatxako betetzeko asmotan, eta ikusiko da transformazioa egiten den ala ez. Ostiko ona, baina ez da sartu bi makilen artean. Beraz, 12-7, launikaren alde. Lehen aipatzen nuen bezala, garrantzitsua da 2 minutu geratzen dira atsedenerako, eta garrantzitsua da puntu batzuk gehiago eramatea, partidua bigarren zatian beste jarrera batekin aurre egiteko. Entrenatzaileek atseden aldian esaten dituzten hitzak ere garrantzitsuak izaten dira. Azkenean, fisikoki hoberen dagonak irabazten du normalean rugbia, baina azkenean buruak ere asko egiten du. Gogor dihardute bi taldeek. Launeka baloia bere esku izaten jarraitzen du, eta borrokan. Plakatua izan da
Launikako jokalaria ez du baloia askatu, beraz, golpea Getxoren alde. Erabakitzen ari dira nola jokatu, ostikoa eman, bai, ostikoa emango dute tuxera eta tux bat lortuko dute. Tux bat 5 metrota eta noski. Oraingoz egon diren tuxetan, 3tik 2 Getxok irabazi ditu. Beraz, aukera polita dute berriz ere partidua berdindu edo aurreratzeko. Atzera bota dute, bigarren saltalari bat bazueten Getxotarrek, baloia dute beraiek, molean aurreratzen doaz. Mola gelditu nahian Launikako taldeko jokalariak, atera dute Getxotarrak mol horretatik. Eta momentu arriskutsua Launikako jokalarientzat eta taldearentzat. Azkenean gehiago daude, akatsa plakajean, badoaz bat gehiago dago kanpoan eta bana egin du Getxoko jokalariak. Abantaila utzi du oraingoz epaileak. Erdularia begiratzen, beraz, gelditu du. Gelditu du jokaldia. Eta kolpea Launikaren alde. Bueno, kanpora bota dute eta atsedenaldiaren tartea iritsi zaigu. Launika 12, Getxok 7. Tarte txikia dute, ikusiko dugu bigarren zatian nola doazen Launikako eta Getxoko jokalariak. Eta fisikoki denboraldi hasiera hontan ze talde dagoen hoberen. Azkenean bigarren zatian oso garrantzitsua da, taldeak fisikoki zer moduz dabiltzan eta nola egiten duten. Azkenean fisikoki hoberen dagona, partidu osoa aguantatzeko errestasun handiagoak izaten dituzte eta azken fasean 2 taldeak oso berdinduta daude, orduan ikusiko dugu bigarren zatian zer gertatuko den. Indarrak parekatuta eukirik, bukaera arte itxoen beharko dugu ikusteko nor dagoen sasoi hoberenean. Voy a ver a un chaval de Pamplona que se ha empeñado en llegar a Tokio, saltando. Come bien y vuelve a intentarlo mañana. En la Ravide, viendo cómo entrena Izaskun. Bueno, hasi dugu bigarren zatia. Launikak aterako du. Baloia ateratzean, garrantzitsua da ongi ateratzea. Pixkat benenosoa izatea, pixkat baloia Getxotarrek hartzeko zailtasun gehiago izateko eta Launikakoek denbora izan dezaten ongi iristeko. 10eko marra gurutzatu behar du, botea eman aurretik eta atera dute.
Ez du pasa, 10-eko zea, beraz, Getxok erabakitzen du zer egin baloia horrekin. Melea erabaki dute zelai erdian egitea Getxotarrek aterako dute. Eta azken melean ikusi denez, lehenengo zatian Getxotarrak indartsuago zebiltzan melean. Beraz ikusiko dugu, bigarren zati hontan nola izango den lehen mele hau. Bueno, nahiko parekatua. 8 atera da baloiarekin, gelditu dute launikakoak, ez dute metrotxo bat aurreratu dute Getxotarrek, eta baloia lapurtua izan da launikako aurrelarien gatikan. Hemen jarraitzen dute launikakoak erasoan, iskinatik baduaz, geldituak izan dira, Getxotarren defentsa marra oso elkartua eta bateratua dagoela ikusten da. Eta launikatarrek egin dute zeozer eta Getxok atera du golpe hori. Kanpora atera nahi zuten, launikakoak ez du utzi, hartu du, jokatzen ari dira baloia. Eskura atera dute, eskura jarraitzen dute, bat pertsona bat gehiago lortu nahi izan dute, eta azkeneko pasea nahiko justua izan da, naiz eta ongi emana izan, ez da iritsi egala. Baina nortze da biltza, bi taldeak oso parekatuta. Oso interesgarria izaten ari da neurketa. Eta nahiko jende badakagu hemen partidua ikusten. Eguraldi onarekin nahiko pertsona gerturatu dira, naiz eta animoak pixkat falta diren. Animazioa partida ikustera etorri dira eta ez animatzea dirudienez. Ikusiko da partiduaren bukaeran. Mele berri bat, Getxotarrentzat. Sartu dute, indar parekatuak dauzkagu bi taldeen artean, ez da mugitzen melea ez aurrera ez atzera. Eskura atera dute 3 laurdenekin jokatuaz Getxotarrak. Egaleraino iritsi da, egalari ere pasa egin diote eta geldituak izan dira iskinan. Getxoko jokalariak zuloa egin nahian, erasoan, ongi jarriak daude. Jende asko dakate eskura jokatzeko, aurrelariak ere sartu dira, eman diete 3 laurdenei, iskinaraino aprobetxatu nahi dute launikako defentsa lerroari min emateko, ez dute lortu alde hontatik, bestaldera aldatu dira, batekia apurtu du defentsa marra, eta geldituak launikakoak loi hori lapurtzen saiatzen ari dira, etxetxo hori pixka desestabilizatzen, eta dirudienean Getxokoak ies egin behar dutela, ateratzen dira launikakoak plakajeekin. Lapurtu dute baloia launikakoek, eta golperen bat izan dugu hor. Launikak kolperen bat egin du, ziraski plakatua izan denak ez du baloia askatu, edo aban bat egin dutenez, dirudienez aban bat izan da. Beraz, beste mele berri bat. Oraingoan ere, Getxok aterako duena. Partiduan zehar, Launikak uste dut
mele bat izan duela eta Getxok beste guztiak. Badoaz, Getxotarrak Bentxeguaren bila, baina hor dabil Launikako jokalaria oso adi egonda baloi horri eta lapurtu du. Espero dugu mantentzea, baina ez, Launikak golperen bat egin du eta baloia berriz ere Getxokoen eskura pasa zaigu. Jokoz kanpo mentzegoen Launikako jokalaria, beraz, hori, 10 metrotara gero dauzkagu Linikakoak, nahi baina gehiago pasa izan dira Getxokoak eta Getxotarren esku. Badoaz, berriz, defentsa lerro horren kontra Getxoko jokalariak, orain eskura zabaldu nahi dute, dudak gelditu ditu Getxotarrak, berriz ere erasoan. Azkar gelditzen dituzte Launikako jokalariek, orain aurrelariak ordoaz. Berriz ere jokatu nahian Getxotarrak, Getxotarren eskuan dazkagu baloiak, Launikakoak fuerte dabiltza defentsa horretan. Ez dute utzi nahi baloia aurreratzen, Getxotarrak ere hiru laurdenekin jokatzen ari dira, aurrera doaz, beste iskinaraino iristea lortu dute, baina metrorik ez da irabazi. Leku berdinean daude zelaiaren bestaldean, eta berriz ere bestaldera doaz Getxotarrak zuloa bilatu nahian. Berriz ere, agrupazio berri bat, aurrelariekin jokatzea erabaki dute Getxoko jokalariek, metroak irabazi ezinik dabiltza, defentsa gogorra dute Launikaren aldetikan, gogor dabiltza Getxoko jokalariak ere, saiatu, aurreratzen saiatzen, metroren bat irabazi dute, baina ordoaz. Berriz ere Getxokoak badoaz apurtu nahian lerro hori, orain nahi lortzen ari direla metro batzuk irabaztea, garrantzitsua beraien helburua lortzeko, irekiko dute beste alderaino, ez? Eta Launikak lortu du baloia lapurtzea eta gune txar horretatik ateratzea, baina Getxotarrak hartu dute ostikoa, beste ostiko bat bota dute eta tuxal ia lortu dutzearri izan dute, baina golpea Launikaren alde. Baloia hartzera joan dena, baloia txutatu duenaren aurrean egonda, beraz ezin zuen mugitu, txutatu duenak pasa arte. Aldaketa asko dazkagu Launikako taldean. Bueno, azkenean rugbyan hola dira gauzak, ez? Azkenak txutea ematen duen jokalariak, edo beratzetik daudenak hartu dezakete baloi hori eta ezin dira zelaitik, beste guztiak zelaitu mugitu. Hemengo golpe hontan badirudi Getxotarrek txutea eman dutena, txutea eman duenak hasi da korrika, baina baloi hori jokatu nahi izan du, bere aurretik zegoen beste norbaitek, beraz horri golpea da Launikaren alde. Jokaldia hitz egiten ari dira Launikako neskak, ikusiko da aurrelariek zer egiten duten. Ordoa gogor talonatzailea, aurreratu nahian, metro batzuk irabazi ditu, ikusiko da orain Getxotarren defentsa lerroa gainditzeko gai diren Launikako neskak. Getxotarrak defentsan oso gogor dabiltza ere bai, eta beraien
baloia nahi hortan golpea egin dute eta baloia berriz ere Launikarentzat. Eskuraterako dute, bakarrik doa Launikako jokalaria, kosta zaio Launikako beste jokalariara iristea, beraz, Getxok lapurtu du baloia eta aurrera doaz. Iskinatik ordoa iesian, ez dakigu geldituko ote duten, eta bai, badirudi aban bat egon dela Getxotarren eskutikan. Beraz, melea Launikaren alde. Aterako dute melea, Launikakoak prestatzen, Getxotarrak prest defendatzeko, Launikakoak atera du azkar, 3 laurdenak hor dabiltza jokaldia pentsatuaz, badoaz, korrika, iesean, badu beste jokalari bat bestaldean, pasea ona ikusi ez dutenez ez dio pasa, oraindik baloia Launikaren eskutan, eta tuxa kanpora atera bai dute Launikako jokalaria. Tuxa, Getxoren alde. Partidoan ikusi denez Getxo tuxetan lehenengoa naiz eta galdu beste guztietan nahiko ongi ibili da, eta beraiek ateratzen dutenean, beraiek berreskuratzen dute baloia. Beraz, ziur aski ikusiko dugu nola doan hau, baina Getxotarren esku joango da baloia. Saltalariak aurrean, baina Launikak lortu du baloia berreskuratzea. Beraz, Launikaren erasoa, aurrelariak jendea multzokatzen zelaiean metroak irabazi nahian, eskura zabaldu dute 3 laurdenei eta badoaz. Plakaje oso altua izan da hori, abantaila utzi du arbitroak, abantaila markatzen jarraitzen du bada ezpada ere. Aukera emana ensaioa egiteko Launikakoari, abantaila bukatu da ja jokaldia Launikaren esku dagoelako. Jarraitzen du Launikak bere ekinean zelaian aurrera egiteko. 3 laurdenak berriz ere pase luzeekin, aurrera. Bueno, Launikakoak baloia galdu dutenez, itzuli da leno izan den plakaje altu horretara, eta golpea pitatu du. Bazirudien abantaila utzi zuela, baina erabaki du metroak irabazi ez dituztenez Launikakoak, badoazela. Bueno, hasi dira animoak azkenean. Badoaz, Launikakoak, berriro ere baloiarekin. Aurrera jarraitu nahian, zaila egiten zaila aurreratzera. Marra berdinean jarraitzen dute. Getxoko defentsa ere gogor dabil. Badoaz 3 laurdenak. Zentroak txokean, badoa tercera aurreratzen, aurreratu dituzte metro bat gutxi batzuk. Eta hor, ideia faltagatik, hortxe justu dabiltza. Badoaz baloiarekin beste alderuntz, zuloa ikusi du, aurrera jarraitu nahi izan du, gelditu dute. Getxotarrak defentsa lerroa oso ondo jarrita dute, Launikakoak hori gainditu nahian dabiltza. Ondo ikuste zaie bitaldia egia esan, naiz eta batzuk orain iskinatik ies egin nahian, Launikako jokalariak, eta gelditu dituzte, eta ensaioa izan da gelditu ostean. Beraz, Launikarentzat 3. ensaioa. 17 eta 7.
Nahiko izkinan izan da launikako ensaioa, bigarren zationtako lehenengoa. Nahiko urruti jarri da txutea emateko, azkenian anguloa hobea izateko, eta ikusiko da ea iristen den ala ez, eta ea transformazio hori lortzen duen. Bigarren zati honen 10. minutuan gaude. Prestaketetan. Eta bai, ostikada ona eman du launikako jokalariak, atzean dabilen neska honek oso ostiko onak ematen dabil, bigarren entxegoan transformaziorik lortu ez du, baina oraingoan angelu ona hartu du, naiz eta urruti egon potentziakin eman dio baloiari eta lortu du transformazioa. Beraz, 19 eta 7, launikaren alde. Launikak 19 puntu, Getxok 7. Naiz eta launika aurreratzen joan partidu hontan, Getxoko neskei etzaizie bateren burumakur ikusten, gogotsu ikusten zaie, eta aurrera jarraitzen dute. Erasoan eta gogotsu. Bai badoa, launikakoak zuloak ikusten, eginaz, aurreratzen doa, 8 iesi doa, baditu taldekideak aldamenean, harrapatu ditu Getxotarrak pixka lasaituta, eta oso ondo aprobetxatu dute launikako jokalariek aurrera egiteko. Hor dabiltza erasoan launikakoak, oso gertu dabiltza berriz ere ensaio lekutik. Bestaldera eta tamalez aban bat izan dute launikako erasoan. Badirudi aurretikan beste zeozer bazegoela. Gauden lekutik ez da ondo ikusi, baina jarraitzen du baloiak launakaren esku. Ordoa, zindartxu, launikakoak. Eta ensaioa izan da launikaren esku, aurrelariena. Mol bat azkarratera dute, jarraitu dute indarrarekin, eta badirudi launikako neskak hasi direla, azkeneko ensaioarekin eta beste ensaio bat lortu dute segituan. Laugarrena, iskinan ere bai, ezkerraldeko iskinan, eta ikusiko da transformazioa nola izango den. Indar berritu dira launikako jokalariak eta ikusten da gogotsu dabiltzala. Getxotarrak berriz ikusten da pixka despistatu direla eta despiste honetan launikak aurre egin dira. Ostikoa ondoz emana zirudien, hanka altxatzea pixkat falta izan zaio. Bi makien azpitik pasada, beraz transformaziorik ez.
Beraz, 19 gehi 5, 24 puntu launikarentzat, 7 Getxorentzat. Atera dute Getxotarrek, eskura hartu dute launikakoak, gogotsu doaz berriz ere. Badoaz. Launikakoak erasoan, akatsen bat egin dute eraso hortan, eta baloia Getxoren eskura doa. Lasai ikusten zaie Getxotarrei, zer egin erabakitzen, tuxera bidali nahi dute baloia, ez dute lortu, eta baloia launikarentzat izango da berriro ere. Gune hortatik atera nahian dabil elegala, zuloa egin nahian, ia lortu du, eta baloia jarraitzen du nora ezean. Argiago ibili dira launikako jokalariak, eta beraien esku jarraitzen du baloia. Atera nahian beraien zelaizko 22-tikan, eta launikako jokalariak baloia eskatu, eta kanpoan zegoenez tuxa. Badoaz Getxotarrak tuxa ateratzera. Egia esan, ensaio marratik nahiko gertu daude, aukera polita daukate tartea murrizteko. Atzera bota dute eta launikako neskek berreskuratu dute baloia. Getxotarrek fuerte atera dute atzeko saltalariarentzat, baina pasa eta baloia launikarentzat. Oraingo hontan launika baloia galdu du, Getxotarrek daukate eta oso gertu daude, argi ibili behar dira launikako jokalariak, ea zer gertatzen den. Eta fase hontan nahiko zulo uzten ari dira launikako jokalariak, beraz Getxok aukera du tartea murriztekoa. Eta badoaz Getxotarrak eskura, inor ez da leku hortan, azkar ibili behar dira, ensaioa nahi badute. Eta bai, Getxotarren ensaioa eskura, defentsan utxune galanta izan dute launikako jokalariek, eta adi ibili dira Getxotarrak hau aprobetxatzeko. Naiz eta Getxotarrak markagailuan atzetik joan, ikusten zaie edozein momentutan ere aurre egin dezaketela eta hor daudela, ez gara ahaztu behar eta hor daude. Txutea emateko zaila du, angelu ona topatu behar du iskinan bait dago. Eta ikusiko da zer moduz dabilen ostikoan Getxoko jokalaria. Baita. Ostikoa, pixkat potentzia gehiago faltatu izan zaio. Urruti zegoen ere, zaila da, horrelako ostikoak sartzea eta transformaziorik ez. Beraz, markagailua 24 eta 12. Atera du unikak, azkar asko,
gelditu dute getxotarrek. Ez dute aurreratzen utzi nahi Launikako jokalariak, getxotarriek eskura ireki dute, leno ondo joan zaie, zentroak txoke egin du defentsa lerrora, gogor dabiltza getxotarrak eta gogor dabiltza ere Launikako jokalariak. Nekea nabari da ideia faltagatikan, eta ikusiko da nola doan fasea. Getxokoak beraien erasoan defentsa lerroa gurutzatu ezinean dabiltza, Launikakoak defendatzeko asko hitz egiten ari dira denak elkarrekin igotzeko, baina tarteak ere ikusten dira. Badoaz, golpea getxotarren alde, Launika 10 metro atzera. Tuxera botatzea erabaki dute, nahiko tuxonak egin ditu partiduan zehar getxo taldeak, azken biak lapurtuak izan dira Launikaren eskutik, ikusiko da orain hontan zer moduz ateratzen duten. Atera dute, atzera berriz ere getxoko jokalariak, oraingoan ez dute tuxa galdu, eskura jokatzen ari dira, badute lekua hemen aurretik, barrura sartzea erabaki dute. Launikako taldeak baloiak kendu nahian indarrean hor dabiltza. Lapurtzen saiatzen ari dira baloi hori Launikakoak eta lortu dute. Lortu dute baloia apurtzea. Eta orain kontraerasoan ordoaz, Launikako jokalariak metroak irabazten. Aurrera, bat, bi, ekidin ditu, bakarrik badoa, egala, beste bat ekidin du, eta hor, badoa, makilen azpira, entxegua eginez, denbora luzez, Launikan jokatzen ari den jokalaria, egala. Beraz, 5 puntu gehiago dauzkagu Launikarentzat, 29 puntu lortu ditu, eta 29 puntu Launikak, 12 getxok. Naiz eta presio izan transformazioetan Launikako jokalariak bere lana bete du eta transformazioan. Beraz, 2 puntu gehiago. 31 puntu Launika taldearentzat, 12 getxorentzat. Legeak lehen bezala jarraitzen badute, Launikako taldeak bonus puntua lortuko luke, getxoko partidu, Getxoren kontrako partidu honetan. Naiz eta bi taldeak oso indartsu joan, ja markagailua ikusten da Launikaren alde doala. Urduri jartzen hasi dira getxotarrak eta atakean. Eta Launikakoak ikusten da hazita daudela eta egiten dituzten gauza guztiak ondo ateratzen ari zaizkiela. Badoaz, Launikakoak fasean
baloia defendatzen, posesioa galdu gabe, aurrera darraite, beti dakate apoio bat gertu eta atera da iesean beste taldekide bat. Hankarekin kontra pausua eman nahi izanean, baina hortxe aldamenean bazuen beste taldekide bat eta naizta gelditua izan, taldekideak baloia hartu eta 6. entsegua Launika taldearentzat. Launika taldea hasi zaigu, hasi zaizkio gauza guztiak entrenatu bezala ateratzen eta hor dauka Getxoren aurkako tartea handitzen eta handitzen. 31 puntu bazituen, 5 gehiago orain, 36 eta transformazioaren 6 ikusiko dugu nola doan transformazioa. Aldaketa gehiago egiten ari da Launika taldea. Esperientzia handiko neska dazkate Launikako taldekoak eta baita inkorporazio berriak ere. Transformazioa ez da posible izan. Beraz, 36 eta 12 Launikaren alde. Pozgarria da ikustea, bai Getxok eta bai Launikak bi rugby eskola sendo dauzkatela eta bertatik emakume berri asko lortzen dituztela maila honean diharduteko Euskal Liga honetan. Atera dute Getxotarrek. Oso ondo atera eta egonda ostikori. Zailtasunak izan dituzte Launikakoak baloia hartzeko eta ia Getxotarren eskura erortzen da. Mele bat dugu. Launikak atera behar duen melea. Eta melean Getxotarrek gelditu dute, baina kolpea eginez. Baloia atera aurretik medio meleak ikutu du beste medio melea, beraz golpea Launikaren alde. Ondo ikusia geldio une hori, aurrera jarraitzeko fasean Launika taldea. Eta aurrera darraite Launikako taldeko ideak. Atera dute eskura, 3 laurdena, hor genuen aurrelari bat, aurrelariak jendea pilatzea lortu du, ireki dute berriz ere eskura, iskinaraino iritsi nahi dute aurreratzeko, metroak irabazten jarraitzen du Launika taldeak, Launikako taldekideak aulkian ikusten da lasaitasuna eta postasuna, erlaxatu zaizkigu pixkat Launikako taldekideak, eta beste aulkian Getxotarrei arduratsu ikuste zaie, ea partidua nola joaten den. Kolpelatza jaso du Getxoko jokalari batek, eta hor dugu aldaketa behar du, beraz ikusiko da, honek ere nola eragiten duen partiduan.
Getxotarrek aldaketa batzuk egin dituzte, baita Launikako ere bai. Errenka doa Getxoko jokalaria, golpelatza jasoko zuen, espero dugu hortan bakarrik geratu izana. Eta txalokatua bere kideengatikan. Kolpe ateratzera doa Getxoko jokalaria. Tuxera bidali dute, oraingoan bai atera dela tuxera, eta Getxoren esku geratuko da tuxa. Launikako jokalariak segituan prestatu dira, pixka gehiago kostatu zaie Getxoko jokalariei. Atera dute motzera, oraingoan jokaldia ondo atera zaie Getxotarrei. Eta kolperen bat egin dute. Ez zeuden 10 metrotara, beraz berriz atera behar dute. Arbitroak ere ez du ikusi nola Getxotarrek atera duten kolpe hori, beraz errepikatu egin beharko dute. Bueno, ez zegoen lekuan egia esan. Orain bai, lekuan, atera dute eskura. Getxotarrak behaien animoak pixkat gutxituak ikuste zaie, pixkat burumakur, intentsitatean, jokoaren intentsitatean nabaritzen zaie, eta Launikakoak haziegak daude. Naiz eta orain, bigarren fase honetan, hasi dira, jokalari batzuk oso ongi dabiltza, eta lortuko du azkenean Getxotarrek beste ensaio bat egitea. Ikusten da Getxoko jokalari batzuk burumakur dabiltzala, baina beste batzuk partidu hau irabazik nahi dute edo gutxinez tartea murriztu. Izkinan lortu du jokaldi on batean hiru laurdenak ensaioa egitea, zuloa ederki ikusi du eta zulo hori aprobetxatu du tartea murrizteko. Beraz, 17 puntu dazkaia Getxo taldeak. Transformazioaren zai, eskina hontan partiduan ikusi denaren arabera, zaila izango du transformazioa lortzea Getxoko talonatzaileak. Espero dugu, bere ostiko hau ondo ematea. Oso ondo txutatu du, baina tamalez ez du asmatu. Beste transformazio batzuk, baina ostiko hobea eman dio, baina tamalez ez da sartu bi makilen artean. Indarrez eta potentzia ondo zijoan, hanka ondo altxadu, baina norabidea ez da zuzena izan. Tarteak murrizten, ikusiko da burumakur zebiltzan Getxoko jokalari horiek animoak igo eta partiduan sartuta jarraitzea. Eta ikusiko da ere Launikako jokalariei hau honek nola eragin dien. Defentsan tarte handiagoak ikusten dira Launika taldean, aldaketak egin dituztenetik. Eta melea Launikaren aldea. Aldaketa berriak daude, Getxo taldean. Eta melea Launikak aterako du.
esperientzia duen jokalariak aulkian ustea erabaki du Launikako entrenatzaileak, partiduko azken momentu hauetan, aukera emanez taldekide berriei partidoko minutuak izatera. Jokalari potente batzuk ere utzi ditu zelaian, eta hor dabiltza gerra emanez. Kaskar xamarratera da mol horretatik edo, agrupazio horretatik baloia, baina Launikaren esku jarraitzen du, eta erengoan Getxotarrek lortu dute lapurtzea. Ideiak badituzte, saiatutzen ari dira atakean jarraitzen, hizketan beraien artean, komunikazio ona emanez, eta aurrera doaz Getxotarrak beraien atakean. Ostikadatxo bat, ea nork harrapatzen duen. Azkenean Launikakoak hartu dute, baina bai egonda golpe bat lehenago, fora jokoz kanpo egonda jokalarin bene bat Launikakoa, beraz, kolpea Getxoren alde. Eskura ateratzen dute, berriz ere gogotsu dabiltza Getxotarrak, eskertzekoa da, partido bukaerer arte hor egotea maila ona emanez. Ireki dute eskura, jarraitzen dute, metroak irabazi nahian. Ez dute defentsalerroa gainditu oraindikan eta tuxa. Atera dute tuxa. Eta abantna egin dute Launikako jokalariek. Nekean nabaritzen hasia da bi taldeetan. Partidu hasieran ez talde batek ez beste taldeak ez zituzten akats askorik egiten. Formal zebiltzan. Akats gutxirekin eta bigarren zati honetan bukaera aldera iristen ari gala nabari da. Bi taldeek nekearen ondorioz akats gehiago egiten ari dira. Akats horiek nork hobeto aprobetxatu, hor ikusiko da taldeen indarra. Getxo fuerte dabil, badoaz, galetik ies egin nahian, arriskua Launikako zelaian daukate. Eta azkenean tuxa. Aterako dute tuxa. Getxoko neskek, ea zer moduz hitz egiten duten orain gontan. Adustosunera iritsiko ziren. Eta aurrera atera dute. Eta zailtasunak izan arren ateratzeko baloia agrupaziotikan atera dute eta agrupazio berri bat dute borrokan dabiltza bi taldeak eta kolpea Launikaren kontra. Ez zeuden 10 metrota azkar atera dute. Eta Getxoren eskutan dago baloia oraingoz. Pase ez dute asmatu, nora ezean ibili da baloia pixka bat, baina Getxok abantaila zuenez itzuliko gara aurreko golpera.
10 metrotara launikako jokalariak entsegu marran lerroan jarri beharko dute, eta ikusiko da, Getxok beste ensaio bat lortzen duen ala zer gertatzen den. Egin dute, launikakoak gogor erasoari kontra eginez, baina berandu xamar ibili dira eta ensaioa lortu dute getxotarrek. Beraz, launikako 36, Getxok 22. Azken bi ensegu hauekin 10 puntu gehiago lortu dituzte getxotarrek, ikusiko da transformazioan, zer meduz doan, oraingo norabidea ea hobeto hartzen duen, zeren azkeneko transformazioan txutea txukun ibili da. Norabidean hobetu, gainera txutea lehenoko leku oso antzeko batean dago, orduan neurria hartuta dio txoko honi. Eta oraingoan bai, transformazioa, beraz, 2 puntu gehiago, 24. Eta partiduaren amaiera. Bi taldeak ondo ibili dira, beraien norgehiagokan, bi talde indartsu ikusteko aukera izan dugu, eta polita izan da. Oraingoan bi taldeak animatzen, Getxotarren jarrera oso ona izan da partidu amaierara arte, naiz eta batzuk burumakur ikusi diren, beste taldeak kideak enkargatu dira, beraien kideak animatzen eta oraindik partidua bat zegoela adierazten. Eta launikakoak gogorrekin diote partidu osoari, eta gustora ikusi zaie beraiek landutako gauzak ondo ateratzen zitzaizkiela. Bi taldeetako jokalariak ikusten da elkarri oso ondo animatzen diotela, pozik egon direla, txaloak launikako taldeentzat, txaloak Getxoko taldearentzat, eta oso partidu majoa eta polita ikusi dugu, arratsalde zoragarri honetan, Mutiloako rugby zelaian eta izlari modura, Honintza Mokoroa González, eta arratsalde hon izan dezazuela denok. En la vida, como en el deporte, Bizitzan, kirolean bezala, compañerismo, laguntasuna, inclusión, gizarteratzea, igualdad. berdintasuna, Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.